joan da, milaka emakume hemen bertan eta Euskal Herriko plazetan eta txokoetan elkartu ginenetik. Berdintasuna erdiesteko sentimenduak eta aldarrikapenak batu gintuen. Berdintasunean oinarritutako jendartea eraikitzeko bidean urratsak emateko sentimenduak eta nahiak batu gintuen. Guretzat eta gure ondorengo belaunaldientzat jendarte eta herri hobea eraikitzeko nahiak batu gintuen. Iaz gertatu zena denbora askoan gogoratuko dugu. Mobilizazio, aldarrikapen eta batasun ariketa indartsua izan zen. Iaz, inoiz baino indartsuagoa azaleratu zen sentimendu hori berriro ere kalera aterako da aurtengo martxoaren 8an. Jendarte honen egiturazko arazoak konpondu gabe jarraitzen dutelako. Eta gure gainean mehatxu berriak ditugulako. Eta horiek behar bezala neurtzen eta erantzuten jakin behar dugu. Mundua, Europa eta Espainiako estatua zeharkatzen ari den olatu autoritarioa mehatxua da azken hamarkadetan kalean, lantokietan, instituzioetan eta jendarteko esparru guztietan egindako borroken bidez lortutako eskubideentzat. Hain justu gu geu, emakumeokara olatu antidemokratiko eta autoritario horren konpuntu nagusietako bat. Etxean nahi gaituzte, eskubiderik gabe. Egun garena baino okerrago nahi gaituzte, bigarren mailako herritar bezala nahi gaituzte, baina izan dezatela argi. Ez dugu onartuko eta merezi duten erantzuna emango diegu. Egoera honen aurrean, inoiz baino beharrezkoago ikusten dugu kaleko mobilizazioari eustea. Eta aldi berean, instituzioetan lan egitea. Emakumeen eskubide politikoak, ekonomikoak eta sozialak bermatzeko. Martxoaren 8an, hitzordu garrantzitsua daukagu gure herriko kaleetan. Mugimendu feministak martxoaren 8irako deitutako mobilizazioarekin bat egiten du EH Bildu. Kalean egongo gara, milaka emakumerekin batera. Beren egunerokoan eragina daukaten politika ekonomiko, sozial eta kulturaletan aldaketa sakonak aldarrikatzeko. Berdintasunean oinarritutako jendarte eredu justu eta aurrerakoia eraikitzeko lanean ari den indar politiko bezala, sinetsita gaude mugimendu sozialekin batera elkarlanean jardun behar dugula. EH Bilduko emakumeok ondo dakigu berdintasunaren aldeko eta jendarte justuago eraikitzeko lana egunero egin beharra dagoela, eta esparru guztiei eragiten dien zerbait dela. Horretan ari gara egunero esaterako, Usurbilgo udaletik. Parekidetasuna abiapuntu eta helmuga da EH Bildurentzat, eta ondorioz gure udal jardunan blaitzen duen irizpide nagusietako bat da. Zeharkalerroa. Hain zuzen, alaxe dago jasota 2017 urtean osatu zen gizon eta emakumeen berdintasunerako bigarren planean. Plan hori berdintasunaren arloan gure iparrorratza da, finean. Planaren helburua da herritarren bizi baldintzak hobetzea, besteak beste, generoen arteko desberdintasunak ezabatu eta berdintasunezko gizartea eraikitzeko. Planaren lan ardatzak honakoak dira, berdintasunaren aldeko gobernantza, emakumeen boteretzea eta balio aldaketa, herri zaintzailea eta hezitzailea eta indarkeriari gabeko herria. Lan ildo bakoitzaren barruan 11 ekimen ari gara antolatzen. Hala nola, alduntza ikastaroak, autodefentsa feministarako ikastaroak, udal langileei ematen zaien formazioa, hezkidetza programak eta abar luze bat. Eta zoriontzekoa da ekimen guztien duten ardera eta parte hartzea. Zorionak beraz Usurbil. Mugimendu feministarekin, herriko emakumeekin batera jarraitu nahi dugu lanean aurrerantzean ere. Eta esan bezala, eurekin batera aterako gara kalera martxoaren 8a. Berdintasunean, oinarritutako jendartean eta Usurbilen sinisten degulako.